baina ere, ez da lan xamurra, baina errituan, geho, kalien ikusi bien elkarri, eta... Arri. Bueno, hoita mene txikarren sagardo eguneko, irugarren botatzailea, txapelketa hontan, Leire Furundarena. Bigarren zeinkeatuan ez dugu, esako? Zeinkeatuan irabaz, esako dugu. Txalo, zaparra da preste, eh? Irabaz lia zeintan, jakite zuenia. 2022ko! Sagardo eguneko botatzaile txapelketa honetan, irabaz lia, Unai Aizpurua! Pero es que...